Mundua geroz eta lotuago dago, geroz eta kontzienteago gara zer daukagun inguruan, gurea ez dela modu bat baizik eta beste 11 daudela, eta hori da ere bai literaturaren helburuetako bat, nik uste. Literaturaren bitartez, konektatu egiten dugu beste errealitateekin, ez? 19. mendeko Frantziako probintzia bateko emakume batekin, ez? Nirekin agian asko ez daukana komunean, baina Madame Bovary irakurtzen dut, eta bere oinetan, bere zapatetan jartzen naiz, ez? Bere larruan sartzen naiz. Orduan, literaturak zerbait egin badezake gaur egun bizi dugun identitateen borroka horretan, horretan bultzatzea izango da, ez? Erakustea, bai, badirela izateko beste modu batzuk, baina guztiak ulertzera hel gaitezkela. Eta guztien larrutan sartzeko ahalegin hori egin daitekela. Eta hori dela gizateriaren etorkizunik izango badugu.